Ebertarren egindako epistolatik. Zenideo, gogora izan zuen lehen egun haiek, argia hartu berri hartan, nekaldi buruka, haundia izan baitzen zenuten. Alde batetik, guztion aurrean, barregarri eta atsekabez beterik zeudeten. Eta bestetik, egoera berean, aurkitzen zirenen lagun eginik. Izan ere, gizapetuekin neke lagun izan zineten, eta zuen ondasunen lapurreta pozez hartu zenuten. Aberastasun, hobea eta iraunkorra zenutela jakinik. Ez galdu beraz zuen uste ona, berekin baitu zari bikaina. Araupena behar duzue, jangoikoaren nahian betetzeko eta egintzaileak eskuratzeko. Jaunak izan. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere apostoluei,
Ez izan beldurrik, gorputza hiltzen dutenei, baina arima ezin hil dezaketenei. Izan beldur, inori izatekotan, gorputzarimak su leizean galdetzakeenari. Ez aldira txampon batean saltzen bitxori, eta haietako bakar bat ere ez da lurrera erortzen, zuen aitaren baimenik gabe. Zuen buruko hile guztiak ere kontaturik daude. Beraz, ez izan beldurrik, txori guztiak baino gehiago zerate zuek. Gizakien aurrean nere alde ateratzen denak, bere alde izango nau, ni ere zeruetan dagoen nere aitaren aurrean. Gizakien aurrean ni ukatzen dagoena, ordea, ukatu egingo dut nik ere zeruan dagoen nere aitaren aurrean. Jaunak esana. Santigulzio eguna ospatzea tokatu zaigu bigarren urtez pandemia garaian. Esan genezake, kontu handiki, oraindik ibili beharra daukagu, osasuna zaintzeko eta batez ere pandemia gainditu ahal izateko denon artean. Baina, giro honetan ere, guk sinistunok gure zailariak oso bereziki gogoan hartzen ditugu. Eta horregatik hemen txelkatu gara, gure zailariaren egunean, Santigulzio egunean, elkarrekin errezatzera. Berari, bere laguntza, bere bitartekaritza eskatzera. Kontutan izan da, santuak direla jakoikoaren eta gure arteko bitartekariak. Guk beti jakoikoari eskatzen diogu santuen bitartez. Eta hemen deitzen, aspaldi kulturalen bezala, Santigulzioaren bitartez eskatzen diogu bere laguntza, bere bitartekaritza jakoikoari gure herriaren alde. Bai osasunean, baita fedean, maitasunean, bakean, guzti horietan bizi daitezen Jesusek erakutsi digun bezala. Eta ohitura politera, herri bakoitzak bere santuak eta motibo ezberdinetatik aukeratu izan ditu eta leitzan Santigulzio. Santigulzio dugu erromatar garaiko martiri bat. Pentsatu behar dugu lehenengo mendeetan martiri asko eta asko izan duzirela. Kristautasuna jaiotzen, sortzen ari zen garaien. Halako persekuzioak egon duziran, batez ere kristautasuna suntsitzen saiatu zirenak. Baina hor ikusi zen hasieratik, ez zela kristautasuna giza indarrez aurrera ateratzen, baizik eta jainkoikoaren graziaz, Espiritu Santuaren indarrez. Oso elkarte txikiak ziren gehienak, minoriak. Gainera, esan genezake elkarte ahulduak bezala. Gehiengoak, batez ere, klase bajuetakoak izaten ziren. Eta gainera, ez erabat, baina halako persekuzio gogorrak izan zituzten lehenengo mendeetan. Ematezun, kristautasuna desagertu beharko litzatekeela mundutik halako egoera komplikatu horretan. Baina horrela ikusi zen jainkoikoaren indarra gizakiena baino askozaz ere handiagoa dela. Eta jainkoikoak bere herriari indar hori eman zion. Eta gertatu zen, martirien odola kristau berrien hasi izaten zela, hala esaten zen lehenengo mendeetan. Zenbat eta gehiago orduan eta konbertsio gehiago suertatzen baiziren, gertatzen baiziren jainkoikoaren indar horren bidez. Horregatik, pentsatu behar dugu, azkenerako kasik imperio osoa edo imperioko partea mutu bat kristautzera ere aliatu zela, une zai haietan. Tiburziotaz, historia dio, hile egin zutela Erromako bia larikanan, zuzen ere kolisiotik lateranora dijoan kale batean. Ni Erroman biziritzelarik egunero pasiritzelarik, unibertsitatera joateko egunero pasiritzen. Eta tradizio tradizioa historiak kroniketan agertzen da, bertan hile egin zuten martiri Tiburtzio. Eta tradizioak esaten dugu, ezken finean,
gauz bat, edo aspaldiko kasuak izan da, kronikak oso gutxi esaten dizkigu. Timurtziotaz bakarra hor hile egin zutela. Baina gero tradizioak eta egoten dira eta usarioak eta aipatzen direnak lehenko santuk eta zenolako bizimodu egin zuten eta Timurtzioen inguruan esaten da San Sebastianen garaikide izan duzela. Eta elkar ezagutu dutela eta tradizioak dionez San Sebastianek esan genezake gerturatu zuela kristautasunera. Gero San Sebastian ere hilko zuten martiri eta handik gutxira Timurtzio ere martiri hil zuten. Pentsatu behar eta honekin bukatuko dut, lehenengo martiriaiek jangoikoaren indarra lehen esan dudan bezala adierazteaz aparte, beste bi edo hiru gauz oso importanteak gogora ekartzen dizkigutela. Lehenengoa da fedea zenbateraino estimatzen zuten. Haientzako fedea zaukaten altxorri handina bizia baino gehiago estimatzera ailetzen ziren. Eta asko izaten ziren konbersoak, igual txikitan paganoak izandakoak eta gero kristautasuna ezautu eta ikaragarri estimatzen zuten. Beste aldetik elkar maite zuten, elkarra laguntzen zioten kristauek. Horrek ere, lehenengo mendeetako kristautasun horrek indar handia edukitzen zuen horregatik. Elkarri lagundu, elkar maitatu, Jesusek hortan behin da berriz errepikatu behizien, nahi zuela kristauen ezaugarria hoxe izatea eta guk ere haien gandik hori ikasi behar dugu elkar maitatzen, elkar errespetatzen, elkarri laguntzen Jesusek erakutsi digun bezala. Eta azkenik, baita ere beste ezaugarri bat oso garai hartan ere esan genezake jendeantzako harrigarria zena zen behartsuak, baztertuak, kanpotarrak nola maite zituzten kristauek eta nola laguntzen zieten. Naiz eta ez oso berak izan baino, haien baino pobreak ziren beste batzuei laguntzen. Hoixe ere, Jesusek berberak erakutsitako eta horrek ematen zion indarra Elizari, kristautasunari, naiz eta horren egoera ahulean egon. Guk oso garai ezberdinetan, baina eskatzen dugu Santimurtzio hori bere bitartekaritza, guk ere ikas dezagun lehenengo kristau haiengatik. Fedea estimatzen, elkar maitatzen eta behartsuenak eta baztertuenak beti bihotzean eduki eta haiei laguntzen saiatzen. Siristen dut jangoiko eta guztu zeru durren egitea.
berdintasunean, bakean, Jesu Kristoren fedean. Eskate zaiogun jaunari. Eta gure ikakoen alde gaurko meza santua bereziki gogoan hartuko ditugu Peio Sagastidotza, Juan Fermi Villabona, Juan Jose Villabona eta Eugenia Olana, Juan eta Rosario, Milagrosa intentzio bat, Alestena familiko hilakoak, Jose Joaquin, Manuel, Pedro Urreta, Zestau Zuridu familiko hilakoak, Juan Jose eta bere familiko hilakoak, Martin Arrizurieta, Jose Angel, Juan eta Dominika, Maritxu Zurruntza, Margarita Telletxea, Maria Dolores Zestau, Patxiku Aldunzi, Pakita eta Jose Miguel, Enrique Pitarraz, jaunak bere baitan hartu eta handik gurean ezaten. Eskate zaiogun jaunari. Entzun aita honak bihurtzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaiko guztizona, beren gaitzazu gure emaitzak eta zentu ezazutan denunzio martiri santuak bere odora isuriz aitortu zuen sinistena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Hartu beduko egun eukaristiak, indartu behitzala jauna, Tiburtzio martiri santua indartu zuen bezala. Bai, zure zerbitzuan lehia beratzeko, bai, bere nekaldian sendo irauteko, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Santiburtzio egun horonan pasabezazuera guztiok, hauten ezin musu eman, baina bere eman dugu bakoitzari, zerate Santiburtzioen religiek. Musurik eman dago, baina bere kristioa emango dizuegu, nahi zuen guztiok. Jauna zuekin, bere